Protesta Barakaldon murrizketen politikaren eta pobreziaren kriminalizazioaren aurka. Gobernu taldea etengabe aritzen da txirotuak eta etxe bizitza duina lortzeko zailtasunak dituzten pertsonak kriminalizatzen. Barakaldok ez die gutxieneko gizarte baliabiderik bermatzen udalerriko etxerik gabeko pertsonei. Etxerik gabeko 150 pertsona gaizki bizi dira Barakaldoko kaleetan. Udal politikarik ez dagoelako etxe bizitza duin bat lortzeko. Udal aterpetxean libre dauden plazek udalerriko etxerik gabeko pertsonen 20% hartzeko gaitasuna dute gauero. Eta 3 hilean behin astebetez bakarrik eman dezakete gaua. Duela urtebete baina gehiagotik, Barakaldon herriko etxerik gabeko emakumeentzako baliabidea itxita dago.